Hau neu naiz, hau Mikel Oiarzabal, Alberton anaia, eta hau nerea anaia. Hau, bueno, Tolosan egintzen eskolarteko kompetizio baten parte hartzeko prest, o prestatzen egin gila ateratako argazkia da, ez? Anota korrektan. Hoi da, anotako. Amabi bat urte izango zenituzen horrez, da? Amabi urte, bai. Bai. Mikel eta zu lagun minak zineten. Beti batera, bai eskolan, bai kalean, eta bizikletan zertan esanik ez. Ba, bueno, askotan hori etxera etortzen bazkaltzea, bai Alberto ere bai, ba, bueno, etxera joan beharre, ba, erdi biren gehitzen zian, eta, bueno, esaten da bezala, berakin egiten zen ditun trastekeri guztia, ba, zu eta beraren artean gehitzen zian gauza egitzaten zean, ez? Da gaina, bueno, ikastola elkarrekin jute egitean, beraz, bueno, lagun, oso lagun minak ginean. Eta bizikletan ere, lasterketa guztietan uste zeu nagusitu zinela, eta bera bigarren, Mikel. Normalki horrela izate zen, bai. Oiartzungo karreran, han erori zinana. Han erori zinanean, guaxe bakarra irabazizun behak, baina irabazizun, ikusizun ean zu, han bidertzian zinala txutik, eh? Bestela, zure zai, atze behira, eta denak esan zuen, baina tira ez zu behingoz aurrea, eta zuk esan zuen zuen, baina Mikel tira aurrea, hor duntxe, intzun aurrea, baina ale beti zetezun, abran aurrena eta nibigarren. Eta irugarren ez zunuan hartzen, behar zetezun nibigarren. Eta zuk esan duzun bezala, Asier guen etxea, da. Mendieta, bat emat tartien saltzen bazen, ja ez zun guztu guen. Dizem hartzen, aurrena eta bigarren. Da, hemen, gauden toki honetan gutxi gora bera, mila behatzen delaro eta biko abenduaren amalauan, ez behar larria gertatu zen. Bueno, ikastoratik egin geto zen, eta, bueno, bueno, egun hortan, kriston egualdi txarra egizun. Ibaia aguen baino azigua zeon. Eta, bueno, ez dakit suerte hona txarra, han ebitia zeon egun hortan. Kriston egualdi txarra eta egun hortan, ba ez ginen, bizitan jun. Bizitan jun ba ginen, ba bestera, eta izango ditzake. Eta orduan bat tokatu zen autostop itia. Eta autostop egin gendun, da ni lehen otorren izan. Eta beha otorren izan ere anaia Danielekin eta lenguzu bakin da oso bakin. Eta hi dena juntzien. Ibaira erori zen nabigia kotxea. Ba, kotxea erori zen. Eta kotxetik salbatu zen, ba, anaia da den Daniel. Eta beste guzti, ba, bueno. Orduan, hiru ito ziren, iztepo hartan, eta horien artean, Mikel, zure lagun mina joan zitzaizun, eta horrek sekulako eragina izan zuen zugan, Abran. Bai, eska bat. Nere buruari promes egin nion, ba, bueno, nik bere behak ez zuen karrera egingo, ba, egingo nuela aurrera untz, ez? Eta, bueno, guain dikan ere, ba, gogorra egite zait, ez? Bueno, egi alda, garai hartan, hartu zenuen disgustuaren ondorioz, mendira alde egin zenuela eta antxabo lantzerako bat egin da ordurik egin akan pasatzen zenituela? Bai, gaina hemen bertan dago txabola eta, bueno, ez, zan, ez dakit, erreakzio bat, ez? Mundutik aldeiteko gogoan. Bai, bueno. Eta bizita guzteko ere bai, eta mila gauz, baina bueno. Gauza asko ez dituzula ulertzen, eh? Gaztea zenen, umea zenen, ba, bueno. Hala inguruko ez zerretza izunen tokatu eta horrela. Eta bizitzen duen psikologo, eta hala gauzik. Ez, ez. Eta, bueno, hori izan zen, ume baten erreakzioa, edozenek hartu dezaken erreakzioa, baina, bueno, gero esan dituzen bezala, azkenean, ba, bueno, zure bidera joatezea berriro, ez? Nola eman zenion buelta horri? Ba, buelta matea zai izaten da, eh? Ni uste bat abestea laguntzen. Zagan, nik etxean haitxun nun behak esatuzula, txirrinda beha definitxun daizula, nik esan nion nahi haekusteko biziketan, eta hit dena behak intzun, da behak aurra jozun, eta nik uste beti laundu jola, beti laundu jola, zuri. Bueno, beti da nik hori, azke, proba guztetan, ba, azkenean, ba, lortzen nuen behintzat lehenengo, denboraldiko lehenengo garaipena berarentzako izaten zen, ez? Ba, bueno. Mikel Oiarzabalen oroitzapena, argi dago, Abranek mantendu duela bizirik urteetan. Gure etxien da pertsona bakarra. Bueno, ez zinter gehiago hitz egin Mikel eta zati bera, bueno, oso handia izan da niretzako. Zure txabola,
hementxe inguruan zegoen eta hortik ibaia ikusten zenuen, istripua izandako tokia, hori guzti hori. Bai, bueno, istripua izandu zen eta eguardian izan zen, eta orduan ba bueno, guk ez ziguten aitak eta ez ziguten uzten jutea, ba bueno, erreka oso handituta zegoen, ba bazekin nolako harrenbana genuen eta orduan ba hemen goikalde hortan nauken txabola, txakurrekin eta ba horrea etortzen itzen orduak pasatzea, ba ikustea errekazek gero. Demora desente pasatzen gorputza aurkitu arte eta bueno, ba gustu 16 bat egun edo. Ba ez dakitzen bat zehatz mehatz ez dakitzen bat, baina bai demora desente egun desente pasatzen eta nezako oso luze izan zen, ez? Ba jakitea ba non egongo zen gorpua eta hori azkenen ba bueno, luze egiten da. Mikel, Andoni gorago. Abran, urtero ona etortzen zinen zu Loresorta ustera, Mikelen hilobian. Irabazten nuen, o garaipena bat lortzen nuen, ekartzen nuen erramoa bai eskaintzeko. Eta bai, askotan ba, atea itxita egoten zen, eta bueno, ez juteatik ba, giltzan bila, ba, paretak ito, eta hilarrira sartu eta berei eskaintzea sartzen nintzen, ez? Ba, gaztaroko gauza izan zen eta oso markatuta utzi ninduan, ez? Mutikotan Mikel galdu zenuen eta oraintzu beste lagun bat heldua zure bai. Zurekin ibiltzen sana. Bai, orain dela ba bai, bi urte ba Josean Gabarain lanean zegoela hiltzen, ba istripu, laneko istripu bat eta umen arteko ba erlazioengatik ezagutu ginen eta bueno, oso lagun minak egin ginen eta bueno, esaten da bezala gaztaroan galdu nuen lagun min bat eta orain dela gutxi ere beste lagun mina, bere alaba eta nere alaba oso laguna ziren eta nere, bere semea eta nerea ere bai, hortaz ezagutu ginen eta erlazio oso, bueno, esaten da bezala, jendea ezagutzeko ez da denbora gehiegi behar eta oso, bueno, asko markatu zidan azkenengo urte hauetan, ez? Bizitzak horrelako kolpe latzak ematen dituenean, zer pentsa ematen duz, da? Ba, bueltak ematen diozu bizitzari eta azkenan lortzen duzun bakarra da hori, ez? Bizia, bizin behar dela, zekan hiltzea gure esku, gure menpez dagoela, ez? Abraham baino pixka bat zahartxoago zara. Bai. Eta lasterketetan elkarrekin ezinetan ibili, baina entrenamentutan da bai, ez da? Bai, taldeko entrenamentuk itxegen itxunen, bueno, maila guztiko elkartze ginen eta bai, iktela batzukola itxegen itxun. Eta orduan antzematen zenioten Abrani iritsi zen lekuraino iritsiko zenik? Ez, nik enun, ez enun pentsatzen, zari, bueno, txikitan gaina zen, bueno, potxoloan txekoa zen, eta velozidadea zakala bai, zati spring guztik, beak irabazte zituen, beha ibiltzen beti jolasten, habilidadea zakala bai, baina maila honta eristea ez genuen espero. Bueno, Abranek beti uste dut izan duela argi, txirrendulari izan nahi zuela, eta inork ezer jakin gabe, eman zenuen izena, eskola honetan. Bai, olimpiada batzuk egitezean eskola artekoak, eta ikastolan eman nuen izena, ba, proba hori korritzeko, eta han korrituta gero, ba, irabazi egin nuen, eta orduan han prestaketak egiten nahi zidanak, Tomas anaiak, orduan esan zidaten, haber, nahi nuen, eskibitu eskolan, zerbaitik han, irabarezin dituen mutila idi, haiek korritzen ari ziala, ba, Gipuzkoan zehar karreratan, da nahi bali manun, ba, etortzeko apuntatzea. Aitak eta ezer esan gabe, da gero, esaten den bezala, aitan bila jugun behar izan nuen, zerbaitik han, ba, bueno, aitaren baimena gabe ezin nuen eskibitu ez. Garai hartan erabiltzen zituten buruko babesa, txintxonera horietako bat daukazu eskuartean, bai. Ez dakit, hori zeurea da, zeukera biltzen bai, zenuena. Bai, bai. Ez dakit, golperen bat hartu zenuen. Bat baina gehiagotan. Ba, ez dakit, urraturik eta ez dauka. Urratu gutxi egiten za garai hartan, ez? Ba, ez, juvenietan eta kadetetan horrelako. Kaske bine, txikiagoetan beste txuri bat erabiltzen nuen, itxi bat. Baina bai kadete eta juvenietan kasko ja horietako bat erabili nuen bai. Bueno, zuk oso gertutik jarraitu duzu Abranen ibilbidea. Juntatu zanen,
bueno, ba, bea de jolas bat beste dela puntatu zen. Gero ikuste zen, ja, juveniletatik aurrea, orduan hasi zanen, adoko pistan hasi zanen. Horria kontuatu ginen, ba, bueno, ba, bai entrenamentuk, bai gorputza de aldatzen hasi zitzaiola, seriogo hartu zula. Juveniletatik afizionatu tarte hortan hor hasi zan, ja, txirrindulari egiten, ja. Adon egon nintzela, ba, bueno, karrera batzutan ikusi nuen, ba, gai nintzela, ba, bueno, elmuga askotara iristeko, eta zergatik anez probatu, ba, bueno, a ber, zergatik anez aukera balin badut profesionala eta iteko, ba, burbelarri apustu egin bi urtetan, eta ber, aukera banituen, ba, profesionala izateko, ez? Seguraski egingo naiz, aurten. Sinatuta daukazu zerbait? Ez, bueno, sinatuta ez, baina, bueno, ja hitzein da daukau, eta baietzkoa esan zidan behar, eta, bueno, nik ere baietzkoa esan nion. Zein talde izango da? Bueno, Caja Hipotecaria del Sur edo ekipo berri hori atatzen dena urten. 1992an hasi zinen profesional mailan, baina ilusio hori berehala zapuztu zen, ezta? Bai, bueno, aukera sortatu zitzaidan, ba, profesionalita pasatzekoa, CHCS-ekin, Caja Hipotecaria Centro Sur o banku bat. Eta... Bai, Venezuelako edo, ezta? Bai, hori esaten zuten ez dakit egia zen, oetzen, zega azkenean... Etzen diru, inondik azaldu. Ez, dirua jarri egin genuen, gehien bat hori konzentrazioak egin, afariren bat edo bazkariren bat egin genuen Donostian, eta usteetan digan zorrak hor geritu diala, ez. Afizionatu mailara bueltatu zinen, Kaiko Gurelza taldera, emaitza oso onak lortu zenituen, beste beste bidasoako itzulia irabazita bar, eta Lotusek eman zizun berriro urte berean profesionalizateko aukera. Bueno, hain, ja itzein da dauket, ez, Lotusia juteko, baina hain dikan firmatu gabe eta dauket, osak, ez dakit, ni pentsatzen, aste honetan odatoren astean firmatuko detela. Eta zugan jarritako konfiantzari erantzun ezin hobea eman zenion, ordiziko lasterketa irabaziz. Bai, esaten bezala etxeko proba da, ez? Askotan okerren aurre izaten da. Orduan txoza zetorren ediken, azkenengo Mandubioko azkenengo kilometroetan eta, bueno, garaipena lortu nuen etxean eta, bueno, esaten da bezala pausoa eskertzeko, ez? Olano buruan, eta Abraham Olanoren garaipena ordiziko sari nagusian. Anoetako txerritulari gazte honego eita bi urte ditu hau du bere lehen urtea, eta ordizian estrenatu berri du bere profesional palmaresa. Talde guztitatik bat aukeratu beharra zenu, zein? Hombre, aukeratzea zaila izatena, ez? Nire lehenengo urteak, klasen egon nintzen lehenengo urteak oso gustoko izan zea, oso ekipo politia gendun bai lanerako, baitare denaren arteko erlazioa bezala, ez? Baina, bueno, azkenean apustu egin nuena onzen gatik izan zen, eta nik uste, onzen ere ekipo lana eta famili lana oso importante izatezela, ez? Izarra izan aurretik, beste batzuntza lan egitea tokatu zaizu. Eskerroneko liderrak zuertatu zaizkizu? Bai. Niretzako lider beti izan dena Toni Rominger izan zen ekipoan elkarrekin ibilien klasean, gero bai Jalaberrekin eta elkarrekin egon dugea, baina ni berri bezala Tonirekin asko ikasi nuen, lan egiten, esaten dan bezala bai bizitzan eta bai kirolean lana da lehenengoa egin behar dena, eta bueno, gero emaitzak etortzen dira, baina lehenengoa lana inda gero, ez.